gogo handizik astor gara Winter Serieseko bigarren ediziorako. Oso gotzu naue Winter Seriesako ikusitxariak urtien zelako arrakasti ukiduen. Nik uste dut bikote oso ona dauzela eta dano gauzela topera. Bueno, nik uste dut pasan urtien baino hobeto gatozela Lekerik eta Bisok. Momentu puntual batzutan eskapi askune txapelketie. Azkien egon igual gure mailan. Suerte txarrokien unbe bai partidu pare baten, da nik uste da urton Gerniken demostrako gogoak. Gerniken jolastegun bakoitzen, partidu honak urtean dira, ambiente oso politxe goten da, así que hogere bada gutzako Gerniken jolasten. Urte asko dara gauz batera jolasten, nik uste oso ondo ezagutzen garela eta nik uste papel oso ona algula hain. Bastante polivalentina zela, altela uste daztela partiduek gogor joatie, bierraskoko partiduek eitxie. Pelotia apurtuko deu, zestia apurtuko deu, edo hormia apurtuko deu. Gure zezenko! Bueno, gure grupoan toke die Erkiaga eta Zabala. Pasan urtien itxigaitxik irabazizkuen, gero txapelket irabazi ben, hasien nik uste dut eure diela gure lehengo aurkarize. Partidanetan dana emango gu eta ia txapelketan urneltzen bagaren eta ia txapela irazten bagun, hori helburu nagusia. Espektakula zior dau.